Erreferendumak egingo dira, gure esku dago elkartearen eskutik 2016an, ero hala dago iragarrita behintzat, Goierriko 22 herrietan. Gipuzkoa osorako zabaldu beharko litzateke ekimen hori, Gipuzkoako herri guztietan egin beharko litzateke halako kontsultak, zer uste duzue? Nik esango nuke, azteko guk gure garaian eta ni pertsonalki gure esku dago ekimenarekin lotura oso estua izan dut. Hasiera-hasieratik Ida Zabaldik hasi eta Eskoziako bidaiak eta antolatzen hasi zirenean, nik uste dut hor herriak munduan eta dinamika guzti horrek gure partetik behintzat gertutasun handia eduki zuela, besteak beste bat egiten zuelako Ibarretxe lehendakariak martxan jarri zuen prozesuarekin eta erabakitzeko eskubidearen kontzeptuaren defensarekin. Hori hasita, nik uste dut hori martxan jartzeko modu ambiziosoan, garbi dago hauteskunde pasa beharko dutela, eta gure arteko liskarra hau nolabait pixka bat leundu, baina nik uste dut une honetan, eta hori izango litzateke nire pertzepzioa, ez daudela baldintza objektiboak, dinamika bat martxan jartzeko behar dan bezalakoa Euskal Herrian, erabakitzeko eskubidearen arloan. Ez daude baldintza objektiboak, nire ustez behintzat, Ezker Abertzalearen eta Eusko Alderdi Jeltzalearen arteko enfrentamentu politikoa ezinezko egiten duelako hori. Eta diot, tamalez. Tamalez ez da posible hori, hor esaten da, badagoela lidergo leia bat, lidergo gatazka bat abertzaletasunaren baitan, hori konpontzen den arte, ez da posible izango, Katalunian bezala, soberanaren inguruan dinamika bat martxan jartzea. Tamalez ez da posible izango, ez guk nahi ez dugulako, segurunez ez Ezker Abertzalea nahi ez dugulako, baizik baldintza objektiborik ez da goelako, gure arteko liskarra eta enfrentamentua haundi egia delako, eta segurunez hilabete luzeak eta urteak joko du hori konpontzea. Ez da posible izango, Xavier? Ez nahi gotor bat Markel egideunakin, inondik inora. Gure artean egon daitezken lehiak, hauteskunde borrokatxoak, ez dute nahiko garrantzirik herri honen erabakitzeko eskubidea zalantzan jartzeko. Guk behin da berriz esan dugu, hauteskundeak ere erabili behar direla eta hauteskunden ondorengo erakundeak, bai udalak eta bai diputazioak erabili behar direla, erabakitzeko eskubidearen alde. Hori da lehentasuna, herri honek epe luzera egin nahi baditu gauzak, herri hau eraiki nahi balin badugu epe luzera, oinarria erabakitzeko eskubidea da. Eta bitartean, lau urtetan agintean bat egon edo bestea egon, horrek ez duen beste garrantzirik. Gertatzen da, lehia hontan, nik behintza personalki, itxututa ikusten dut EAJ, eta gauza guztien gainetik, Gipuzkoako gobernua konkistatu nahi du. Eta hortarako prest dago edozeinekin, eta edozein presiotan akordiotara iristeko. Prest dago PSEekin, PPekin, eta behar bada, Ciudadanosekin ere, edozeinekin, nolabait haien botoa jaso eta gobernua iristeko. Eta iruditzen zait oso epe motzeko ikuspegia dela. Askoz, barkatu, horrek baino askoz garrantzi gehiago du, epe luzera erabakitzeko eskubidea defendatzea. Eta lehen egin izan dizut, orain berriro egiten dizut, eskaintza, jar ditzagun Gipuzkoako udal guztiak, edo gure inguruan lortzen ditugun guztiak, gehi diputazioak, gehi Albada Bizkaiko Arabakoa, jar ditzagun denak erabakitzeko eskubidearen alde. Eta orduan bai, haiko gera Euskal Herrirako epe luzeko apustua egiten. Ni garbi daukat, arduradun politiko bezala eta publiko bezala nik erabakitzeko eskubidearen alde egingo duela. Nik ez dut zalantzarik hortan, eta gure jendeak hori egingo duela. Ez dut ikusten, baldintza objektiborik Ezker Abertzalearekin elkarlan egiteko. Eta hori jen ez da bitartean, herri honek jai dauka arlo horretan. Eta Joseba Termatx bat azpeitiko epaitegi eta jote balin bada, eta Eusko Alderdi Jeltzalea korruptua dela esaten balin badu, eta mafioso batzu garela, eta mafiak kanpora esaten balin badu. Eta hurrengo minutuan elkarlan eskaintzen balin badugu erakaitzak eskudean alden, horre daukan, planteamentu horre dauken inkonsistentzi politikoa, bildurgarria da. Eta berriro diot, Ezker Abertzaleak bi agenda dauzka, eta Xabierrek momentu enten egiten duen planteamentu iriki hori, voluntarista hori, oso politia izan liteke, baina gero praxia Ezker Abertzalean ikuspegitik, da, alde batetik, salaketa publiko hori korruzioan ikuspegitik, eta beste batetik, tensioa kaleetan, handuainen ikusi den bezala. Azkenean, hor ikusten da, badagoela, Euskal Alderdi Jeltzalearen kontrako gorroto bat, aurrera eraman nahi dena, eta horre dauzka bere ondorioak. Eta dago tensio politikoa ondia, eta dago ezin ikusi ondia, eta dago gorrotoa ondia.
Horregatik diogu guk, segurunez, herri-herri une honetan egin behar daukaguna da, elkarbizitzaren eta normalizazio politikoaren inguruko dinamika bat martxan jarri. Gauza behar dan bezala konpondu eta ondorengoak. Baina une honetan, estaldi nahi izatea, alde batetik ezkerra bertzalea daukan agenda, eta beste batetik kalean dagoen giroa, hori netzako, izango litzateke, mundu ideal bat bizitzatea, baina ez, hankak lurrean eukitzea. Hamabost segundu, eh? Bai, jakin behar dugu bereizten, zer den garrantzitsua eta zer den bitartekoa. Eta garrantzitsua erabakitzeko eskubidearen alde jokatzea da. Eta ezin da eskatu inondik inora eta inori ere, horren baitan gainentzeko ustelkeri zantzuen aurrean bestalde begiratzea. Ez, ustelkeri zantzuak balin badaude argitu egin behar dira. Eta hori hola izanik, erabakitzeko eskubidearen alde ere egin behar da. Guk oso garbi daukagu, bi bideak jorratu behar direla. Permatzen nahi duena da, zu mafioso etorri nerekin, erabakitze eskubidea lantzea elkarrekin. Hori da esaldia. Hori, pertsona bat ikusten balin badu posible da aurrera ateratzea planteamendu horrekin, nik uste dut, ez dakit, desoreka bat daukala, distorsio bat daukala. Etzea permatxe ginezketan hori, Xabier Olano ginezketan. Zure nagusia da hori. Bueno, listo.